Ona Julian Banson, frantsesa, basozaina, Indiako hizkuntzen zalea, euskaltzalea, atipikoa. Gurera etorri zen lanera Baionara, 19. mende amaieran, eta Saturno globoan hegan egiteko aukera egokitu zitzaion. Bizitzan badira halako gune inauguratzaileak, oizkanpokoak, legez eta naturaz gaindikoak, eta hoietan igo egiten gara, edo goratu edo aireratu. Gazte denboran Arabiaren ikarak lehenengoz, hegoak ematen dizkigunean esate batera. Baita ardoak bezalaxe, edozein narkotiko karintzen eta kasik lebitatzen jartzen gaituanean ere. Edota oroz gain eta bereziki, lehendabiziko aldiz eruratzen garenean. Zeren orduan, sostenguz eta loturaz gabetuak, une horrexetan erabat utxal eta izuak hartuak sentitzen baikara. Airearen espazio arrotzean, estasian eta alderrai. Horixe gertatu zen Lapurdiko hiriburuan, globo erastotiko bat, 3 orduko betealdiaren ondotik udaletxeko platzatik, geldo bezain miresgarriro altxatzen hasi zenean. Bazko astelena zen, 1875ko martxoaren 29. Eta aerostatoak Saturno zuen izena. Egia esatera ikusleen errezeloa gora bera, bazen aski segurantzia eta bermerik, izan ere Eugene Goddard aeronauta adituarentzat, 1975. Igualdia baitzen. Ona Julian Banson eta ona Julian Bansonen hegaldia.